Kaixo, ongitorriak, Aiaraldea komunikabideak antolatutako hauteskunde kanpainaren inguruko eztabaida politikora, gaur Laudioko udalbatzan santuko gara, eta bertan izango ditugu bost alderdi politiko, eta azalpen txiki hau baliatuko dugu apur bat argitzeko, zergatik Laudio eta Arrankudiagan soilik antolatu ditugun eztabaida hauek, izan dela zehazki Aiaraldeak zehaztu zuelako eztabaida edo mahai ingurua egiteko beharrezkoa zela udalbatzan aritzen diren indar politikoen bi herenek parte hartzea. Herri gehienetan ez da posible izan hori bermatzea, arrazoi batzuk edo besteak direla medio, baina Laudion bai, eta udalbatzan dauden lau indar politiko ez gain, izango dugu ere Alderdi Popularra, zeinak izan du ordezkaritza politikoa beste legealdi batzuetan, nahiz eta honetan izan, eta horregatik guztiegatik eskertu nahi diegu gaurko alkategaiei, eztabaida honetan parte hartzea, eta bereziki eskertu nahi diogu Alderdi Popularreko Inigo Pedruzori honetan parte hartzea, ze gure komunikazio arazo baten ondorioz ia eztabaida hasi baino 5 minutu lehenago heldu zaizkio galderak, eta korrika eta presaka improvisatu beharko ditu erantzunak, eta horregatik bereziki, bere prestutasunagatik, eskertu nahi diogu gaurko eztabaidan parte hartzea. Eta besterik gabe, bagoaz, barruta. Kaixo, ongietorriak Aiaraldea komunikabideko saio berezi honetara, hauteskundeetara begira antolatutako mahai inguru honetara. Berez, lehenik eta behin egin nahi duguna da alkategai guztiei eskertzea ekimen honetan parte hartzea. Esan bezala, aurreko eztabaidan, Arrankudiaga Zoion egindakoan, soilik bi udalek onartu dute erronka, ze bakarrik Arrankudiaga Zoion eta hemen egon dira prest aurrez aurre eztabaidatzeko eta ideiak trukatu, orduan hori eskertzekoa da. Orduan, lehenik eta behin, mila esker guztioi. Eta bigarrenez, gaurko saio honetan proposatuko ditugu zenbait gai horri buruz aritzea. Gai horiek guztiak dira maiatzaren 28ra begira, bereziki, baina gero ere, izango dugu tartetxo bat, maiatzaren 28ko emaitzek emango digutenari buruz ere aritzeko. Eta besterik gabe, aurkeztuko dizuegu zeintzuk diren gaurko alkategaiak. Alde batetik daukagu Inigo Pedruzo, Alderdi Popularrekoa, bera izan da ere duela bi legealdi ere izan zen zinegotzi. Daukagu Loli Muriel, egon dela udal gobernuan legealdi honetan. Eta daukagu Álvaro Barrios, veteranoa ere udalbatza honetan. Eta daukagu ere Ainize Gaztaka, EH Bilduko alkategaia, eta azkenik egungo alkatea, Ander Añibarro, eta ere aurretik zinegotzia izan da. Hau guztia esan da, hasiko gara eztabaidarekin, eta eztabaidaren lehenengo gaia izango da azken 4 urteetako balorazioa, hau da, legealdiaren balorazioa. Inigo, zein da zure iritzia? Eskerrik asko, Inigo Pedruzo naiz, aurreko legealdian zinegotzia izan naiz udal honetan, eta azken 4 urte hauetan ez naizenez zinegotzia izan egin dezakedan balorazioa herritar mailakoa da. En estado de concejal, pues solo puedo hacer una valoración a nivel de vecino. Hauteskunde garaian erreza da promesak egitea, eta gero 4 urteak oso arin igarotzen dira, eta ezinezkoa da agindutako guztia betetzea. Es imposible cumplirlo todo. Desde mi punto... Barruan egon ez den zinegotziaren ikuspuntutik, auzokide iritzia baino ezin dut eman. Badago gauza bat arrotzen nauen. Udaletik kanpo egonda ere duela 4 urte baino gehiago egin dituen proposamenetako batzuk bete dituztela eta egungo gobernuak gauzatu dituela. Se han cumplido y las han ejecutado en el gobierno actual. Edertoño mila esker. Orain Loli Murielek izango du hitza. Loli, barkatu. Barkatu, bai. Eskerrik asko, Aitor. Egia da legealdi zaila izan dela,
zenbait faktore direla eta denok aurre egin behar izan diegunak, guk udalean gure burua berresmatu behar izan dugu. Egia esan, egin dugun koalizio gobernuak, Laudioko udal politikan gure arrasto sozialista ustea albidetzeaz gain, eta gure taldearentzat ekar ditzaken onurez gain, Laudio horrentzako abantaila baten moduan ikusi behar dugu. Izan ere, erabakiak hartzea eta akorditara iristea erraztu du, eta honek guztiak zuhurtzia dosi handia eskatzen du, eta guztiaren gainetik herri osoaren interesak jartzea. Gobernantzak egonkortasuna dakar eta gauzak era despotikoan ez egitea bermatzen du, legealdi zaila izan da, baina era berean erronka handiak izan ditugu eta gauzak ondo egin ditugu. Bien hechas. Eskerrik asko. Eta orain, Álvaro, da zure txanda. Eskerrik asko. Guk uste dugu arrabol legealdia izan dela, pandemiak eta EAJaren eta PSEren arteko gehiengo osoak markatuta. Oso bozka gutxigatik, udal eskumen askoren kontrol galeraren lekuko indargabeak izan gara. Adibidez, uraren gaia, gure partzuergoarekin, biltegiaren galera, edota fundazio pribatu batzuen ezartzea, guztiz publikoak iruditzen ez zaizkigun interesak dituztenak. Ez behintzat hauek modu honetan babesteko nahikoak. Baina era berean, borrokan jarraitzeko eta gure herriaren alde borrokan jarraitzeko tresna nahikoak eman dizkigu. Pero que también al mismo tiempo nos ha dado las energías suficientes para seguir luchando y seguir trabajando por nuestro pueblo. Aldi teorikoa izan da, protokolo eta araudi asko egin dira, hori onartu beharra dago. Baina era berean, herritarrekiko sentsibilitatea eta oinak lurrean izatea faltatu da. Akaso biharko egunean hobetu litekeen gauza da, eta aldi berean uste dugu horrek nolabaiteko urruntasun sentsazioa eragin duela herritarrengan. Uste dugu ere oposizioaren desinformazioa ardatz egituratzailea izan dela eta gobernuan nork eskuratzen duen gorabera aldatu beharko dela. Ederto, mil esker, Álvaro, orain emango diogu hitza Inize Gaztakari. Egunon, gu gobernu taldearen jardueraren balorazioa egitea dagokigu. Udala herritik oso urrun egonda, erabat, deskonektatuta, eta herriak horrela sentitu du. Badira herritar batzuk, adibidez, herriko baserritarrak eta mugimendu feminista kasu, tratu desegokia jaso dutenaren sentsazioa ere sentitu dutela, beste eragile udalaren erantzunaren zain daudela oraindik. Gure ustez arreta zentzuteko prestutasun osoa izan behar dugu beti, errespetuz tratatu pertsona guztiak, naiz eta gu bezala pentsatu ez. Herri proiektu gabe aritu da udala gainera, ondorioa, ulertzen ez diren erabakiak hartzea, adibidez hiltegia ixtea, bidegorria desegitea, ambulategiaren kokapen berria non izango den inolako eztabaida sozialik gabe eraikitzea, partzeo politika izan da erabat. Hankamotz geratu garenaren sentsazioa dugu legegintzaldi honetan. Guk nahiago dugu, gehiago nahi dugu. Barkatu, ados. Eta orain, emango diogu hitza Ander Eñugarriri. Eskerrik asko, Aitor. Eusko Alderdi Jeltzalearen balorazioa oso positiboa da. Humildasunez baina harrotasunez esan dezakegu emandako hitza bete dugula. Legealdiko plangintzaren 180 betez. Legealdian zehar desblokeatu ditugu udaletxean urte asko zeramaten proiektuak, antzokia, aretako kulturetzea, apoa besteak beste. 70 milioi euro baino gehiagoko inbertsioak lortu ditugu Laudiorako. Osasun zentru berrian, Nerbioi ibaiko obrak, San Juan errekako egokitzapena eta hainbat gehiago. Europako funtzetatik ere lortu dugu Abastos plazako eta egoitza zaharraren birgaitzeko laguntza, asmo handiko proiektuekin. Egoera zailak pairatu arren, COVID-19, Ukrainiako gerra edota krisi ekonomikoa emandako hitza bete dugu eta Laudio aurrera doa. Oso, no? Minutu osoko hitzartze honen ostean, emango diogu alkategai, beste minutu erdiko bitzan da, eta hasiko gara berriro Inigo Pedrozorekin. Apa, Inigo. No tengo nada que decir. Loli, zerbait gehiitzerik? Bueno, a mí ni harritu egin nau zelan erantzun dioten galdera honi oposizioko taldeek. Urruntasunari buruz hitz egin dute. Nik uste dut ez garela inoiz herritarren horren gertu egon, ez gara inoiz hainbeste egon kalean bertan, inoiz baino proiektu gehiago jarri dira martxan, egon diren gertakari guztien gainetik. Gerra, COVID-a, uste dut kalean egon garela.
Oso, no? Orain Albaro, zure txanda? Bueno, pues claro, evidentemente. Argi eta garbi horretarako parte hartzen dugu hauteskundeetan eta konfrontatzen dugu eta herritarrek hitz egingo dute. Gure iritzia da errealitate bihurtu dituztela esan duten proiektu horiek oraindik ere egin gabe daudela. Ez ditugu ikusten, oruge hutsak baino ez ditugu ikusten eta 29tik aurrera osatuko den gobernu taldeak garatu eta osatu beharko ditu. Helburua zein den argi dugu eta argi dugu ere herritarrenganako desinformazioa eta urruntasuna benetan gertatu dela. Hori komentatu digute guri eta nork bere hautesleak izango ditu. Nos comentan y cada uno tiene su electorado. Oso, no? Beste txanda bat, Ainise, zure esku? Mi esker, bai, hildo beretik esatea herrian dagoen sentsazioa oso zabaldua dela, herriarekiko deskonexioa, alkatetza herritik oso urrun dagoela, eta herriko eremu ezberdinetan aktibo dauden pertsona gehienek hori sentitzen dutela. Hau da, parte hartzea soziala duten jendeak hori sentitzen du. Gure ustez, pertsonengan inbertitu behar dugu. Oso, no? Ander, zure txanda berriro? Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzaleko gobernu taldea gardena eta parte hartzaile izan da. Lehenengo aldiz gobernu plana egin da Laudion eta jarraipenaren berri eman dugu gure auzokideei 6 hilabetero emandako hitza betez. Orain arte eginez bezala. Gainera, parte hartzeari buruzko ordenantza berria egin dugu eta martxan jarri dugu. Akordioak lortzeko aukera izan dugu legealdian zehar nahi izan dutenekin. Gure asmoa beti akordioetara heltzea izan da. Oso, no? Legealdiari buruzko zer gehitzerik baduzue, azken 30 segundu izango dituzue, Inigo, ez dakite orain zer gehitu nahi duzun? Oso, no? Loli? Albaro? Guk hasieran komentatutakoa indartu nahi dugu. Askotan gertatu den desinformazioa. Sarritan oposizioko taldeak proiektuen berri izan dugu prentsaren bidez. Gobernatzen duenak gobernatzen duela uste dugu hau aldatu behar dela. Informazioa non dagoen gorabera boto emaile eta alderdi guztiek dute informazioa jasotzeko eta beren alderdi politikoek ordezkatuak izateko eskubidea. Oposizioan egon zein ez. Representados por sus partidos políticos, estén en la oposición o no. Y eso, gobierno tendrá que ser cambiado. Ados, Ainise, erabili nahi duzu 30 segundu hauek? Bai? Mi esker. Hemen gaudenok, bai honetan eserita gaudenak, herria arduraz kudeatzeko erantzunkizun politikoa dugu. Gure artean egin behar dugun lana da hau. Herriko pentsamendu ezberdinak ordezkatzen ditugu, beraz guk gure artean ados jarri beharko gara. Errespetu eta elkarbizitzaren adibidea izan beharko gara gu. Ados, Ander, azkenengo 30 segundu baliatu nahi dituzu? Bai, eskerrik asko, Aitor. Legealdi hontan, inoiz baino gehiago inbertitu da Laudion. Europako funtzak, estatuko diru laguntzak, Eusko Jaurlaritzaren laguntzak edota Foru Aldundiaren laguntzak. Gainera, lortu dugu auzokideen parte hartzea udala erabakietan. Adibiderik garrantzitsuena aurrekontu parte hartzaileak izan da. €1.000.000 gorako inbertsioak egin ditugu atal honetan. Eta besteak beste puntraka, rokodromoa, Lamusa Parkeko jolasak, edota aurten hasiko den eta egingo den skate berria. Emandako hitza bete dugu. Oso, no? Tarte honetan hitz egin dugu nolabait iraganari buruz, hau da, igaro diren 4 urte hauei buruz. Eta orain, mintzatuko gara, eztabaidatuko dugu, azpiegiturei, ogasunari eta enpleguari buruz. Eta, bueno, lehenengo hitzartzea, Inigo Peruzoren esku geratuko da. Pues creo que... Uste dut alderdi popularrak eta mai honetan gauden 5 alderdiok denok aginduko dugula antzokia amaitzea. Batek beteko du, printzipioz. Alguno lo va a cumplir, supuestamente. Y eso, otras de las... Gure beste proposamenen artean daude, auzoetako aparkalekuak handitzea, ibilgailu asko daudelako eta nonbait utzi behar direlako, bidegorria berriz margotzea, denbora igaro da, lehen astean ezabatu zen eta horrela jarraitzen du berriz margotu gabe, zergak jaistea, horrela diru gehiago mugitzen delako, eta luzera diru gehiago biltzen delako. Y a la larga se recauda más. Nos gustaría también... Laudion dauden enpresei laguntzea ere gustatuko litzaiguke. Bertan mantendu daitezen, eta baten bat gehiago etor dadila saiatzeko. Horretarako, beharrezkoa da egoera horiek kudeatzen dakien alderdi politiko bati bozka ematea. Oso, Inigo,
Gogoratu, gero minutu erdiko txanda izango dugula, eta, bueno, proposamenen bat geratu zaizue hortintontzian, ere izango dugula aukera eztabaidatzeko. Orain, emango digu hitza Loli Murieri. Eskerrik asko. Bueno, sozialistok, azpiegituren arloan, nahi duguna da, udalak dituen espazioak leheneratzen eta edukiz betetzen lan egitea, auzoak birgaitzea eta erdigunera apur bat gehiago hurbiltzea. Ogasunean, Euskal Sozialistok zerga sistema bat defendatzen eta definitzen ari gara, Euskadirako, konbentzimendu osoarekin ekonomiak bermatu behar duela aberastasunaren banaketa, desberdinkeriak txikitzea, eta zerbitzu publikoak ziurtatzeko eta handitzeko beharrezko baliabideak sortzea. Eta udalean dudarik gabe horretan guztian lagundu nahi dugu. Enpleguan, bai Foru Aldundiarekin eta bai Eusko Jaurlaritzarekin koordinatu nahi dugu, lanzaderak aurrera eramateko, enpleguaren aldeko politika aktibo gisa, ekintzailetza programak egin hezkuntza zentroekin ikastaroak, mintegiak eta jardunaldiak egiteko, edo birziklatzeko prestakuntza programak enpresen oraingo eta etorkizuneko eskaeratara egokituta. Oso, no, Loli, mila esker. Eta orain, emango diogu hitza Alvarori. Eskerrik asko. Azpiegiturak amaierarako utziko ditugu. Uste dugulako hauek baino garrantzitsuagoak diren kontuak daudela. Esaterako kalitatezko enplegua mantentzea, etorkizunean balio erantzidun enplegua sortzea, lehen sektorea, merkataritza eta ostalaritza babestea. Hori dela eta egin genuen omenaldi hura Japi abestiarekin, kezkatuta hau oinarrizko faktore gisa kokatzen dugulako gure herriarentzako eta gure herriko bizitza mantentzeko. Baina tira, egia da azpiegitura mailan garrantzitsua dela apoari buruz hitz egitea. Beharrezkoa da indar politiko guztien arteko kontsentsua gure gazteek biharko egunean etxe bizitzak izatea ahalbidetuko duten arau urbanistikoak definitzeko. Alde batetik, zein bestetik, hainbeste agintzen diren proiektu horiek egin ahal izateko. Eta nolabait, benetako mugikortasun eta irisgarritasuna ahalbidetzeko gu bezala egoteko aukerarik ez duten pertsonentzako. Beraz, garrantzitsuena eta interesgarriena da dagoeneko martxan dauden azpiegiturak edo errealitate direla esaten ez duguna gauzatzea. Bigarren hitzartzean jarraituko dut. Ederto, hainize zeintzuk dira Bilduren proposamenak? Bai, baitu. Guk ekonomia hitz egin nahi dugu kasu honetan. Laudio herri industriala da, handi batetan. Laudio enpresa traktoreen menpe bizi da hauek lanpostu asko eskaintzen dituztelako enpresa gutxi batzuek. Horregatik garrantzitsua da enpresa hauek hemen finkatzaren bermea lortzea. Aldi berean dibertsifikazioa bilatzea, menpekotasun hori gutxitzeko. Enbazezi beste espazio aproposago bat eskaintzeak hori suposatzen du bermea. Laudion geratuko denaren bermea eta etorkizun oparoa izateko baldintzak handitzea. Dibertsifikazioak ordea jarduera gune berriak sortzeko suposatzen du. Bide horretatik zerbitzu arloko industria enpresa txiki eta ertainen sarea indartu behar dugu. Hemen kokatzen dugu teknologiako enpresa parkea eta prestakuntzarako gunea, antzinako limeza zaharrean kokatuta dagoena. Hau da, gure ekonomian herrian naturalizatu eta indartu nahi dugu lanpostu hobeagoak bermatzeko. Oso, mila esker hainize. Eta Ander, zeintzuk dira EAJaren proposamenak arloan? Eskerrik asko Aitor, berriro ere. Hurrengo legealdian hainbat erronka dauzkagu. Kulturaren alorrean, guretzako ezinbestekoak diren azpiegiturak inauguratuko ditugu. Laudioko ekintza eta kulturunea, hau da antzokia, eta Lamuzako kulturetzea. Hauek gure elkarteen beharrei eta Laudioarren kultura eskaerei erantzuna emango diete. Kirolaren alorrean gustatuko litzake bi azpiegitura aipatzea. Alde batetikan, Lamuza parkeko frontoia estaliko dugu eta bestalde polikiroldegi berri baten proiektua egingo dugu. Gainera, Eurokopako funtzekin Abastos plaza berria egingo dugu eta egoitza zaharrean enplegua sustatzeko zentru bat martxan jarriko dugu. Datorren legealdia, apoaren legealdia izango da. Gure herriaren etorkizunerako ezinbestekoa dena eta dokumentu honen hasierako onarpena egingo dugu. Primeran, orain esan bezala bigarren txanda bat dugu, 30 segundokoa. Honetan, zeo zertan sakondu nahi baduzu edo zeo zer argitu nahi baduzu, Inigo? Sí, nos gustaría mejorar la educación profesional. Bide hezkuntza eta langabei ematen zaizkien ikastaroak hobetu nahi genituzke, haien enpleagarritasuna hobetzeko eta herri honetako langabeen ehunekoak bera egin dezan.
haien ezagutza eta egin ditzaketen lanen malgutasuna eta enpresei eman diezaieketen irtenbideak zabalduz. Y las soluciones que pueden aportar a las empresas. Oso ondo, Alderdi Popularren ostean, ze dauka Roli Murielek esateko Alderdi Sozialistaren ahotsan? Bueno, pues como bien se ha dicho. Bueno, esan den bezala, hau APOaren legegintzaldia da, eta sozialistok auzo bakoitzarako plan bat dugu, erdigunearekin duten konektibitatea hobetzeko eta azpiegiturak hobetzeko. Bizikleta elektrikoen maileguare badugu, auzoen arteko mugikortasuna eta konektibitatea La bultzatzeko. movilidad y la conectividad entre los barrios. Eskerrik asko. Eta, bueno, Álvaro, lehen aurreratu duzu, ez? Beste proposamen batzuk ekarriko zenituela Uniaren aldetik bigarren txandan? Bai, Hiru gauza, lehena antokia, naiz eta ez den errealitate bat, exekutatu eta ordaindu egin beharko du hurrengo gobernuak, eta adi egongo gara haren inguruan prestatuko den agenda kulturalari. la preparación de la agenda cultural que Ambulatorioa hartzera edo ustera behartu gaituzte, eta adi egongo gara erekin soil bat baino haratago, behar dituen edukiak eta espezialitateak izan ditzan finean horretarako baita ambulatorioa. Azpiegiturei dagokionez, erdiguneko pilotalekua duela 4 urte hain soroa zen kiroldegi berri hura, badirudiena orain onargarria dela, hiltegi berri bat, auzo garrantzitsua eta kirolguneak herriko hainbat guneetan. varias zonas del pueblo. Bikain, Ainise ez dakite ideia berriren bat azaleratu nahi baduzu? Bai, mi esker. Lehenengo sektoreari egingo diote referentzia. Lehenengo sektorea uzitik atera behar dugu. Transformazio zentroak, aragikoak eta nekazaritzakoak izango dira gure helburua, seguramente komarkalak. Beste edozein proiektu bateragarria izan daitekeena ongi etorria izango da beti ere. Eta behin-behinekoz hitzarmen bat bideratuko dugu Urduñako zentroarekin aritu ahal izateko Laudioko abereak baldin eta kudeaketara heltzen bagara. Ondo. Orain, Ander, ez dakite proposamen berriak atera nahi badituzu, unea duzu. Bai, noski. Enplegoa gure bizi proiektuak eraiki ahal izateko sustraia da. Horregatik lanean jarraituko dugu beste administrazioekin eta baita gure enpresekin Laudioen enplegua sustatzeko. Gazteentzako enplegu plana abia jarriko dugu eta behar gehiago duten pertsonen alde lanean jarraituko dugu. Kontrataziorako diru laguntzak emanez, prestakuntza emanez, edota autoenplegua sustatuz. Gainera, egoitza zaharrean coworking gune bat martxan jarriko dugu. Bikain, oraindik ere badaukagu beste txanda bat, minutu erdikoa, eta uste dut oraindik badaudela ideiak tintontzian, beraz, unea da ateratzeko. Inigo? Loli? Bueno, pues nuestra idea sigue... Bueno, gure ideiak dira hiriko taxi bat jartzea, herritarrak udalak ematen dituen zerbitzuetara edo egin behar dituzten beste eragiketa batzuetara gerturatzeko, eta jakina dagoeneko lanean ari gara eta hobekuntza irtenbide alternatibo bat emango diogu Galdakako ospitalera doan A5641 lineako Bizkaibusaren garraio publikoko konexioa ezartzeko. Eskerrik asko. Oso ondo, Álvaro, ez dakite orain beste ideia batzuk ere atera nahi dituzun? Sí, bueno, más que Bai, nada. batez ere aurrekoak azaltzea. Aipatu ditugun azpiegiturei dagokionez, hainbat legalitarako planteatzen ditugu, koherenteak izan bagarelako eta jakin behar dugulako ezin dela dena legealdi bakarrean egin. Frontoiaren gaia, ez soilik frontoi gisa, baizik eta erdigunean kontzertuak, azokak, ekitaldiak egiteko balio duen erabilera anitzeko elementu gisa ere. Beharrezkoa da. Uri asko egiten duen eta gune estali askorik ez duen herri batean gaudelako. Eta azkenik, hainbat auzoetako kirolguneak. Nabarmendu nahiko genituzke, Gardean 2 padel pista gehiago jarri nahi ditugula eta egun estali gabe dagoen tenis pista estaltzea. Oso ondo, Ainise, azkenengo txanda esparru honetan, azpiegiturak, enplegua eta ogasuna? Bai, azpiegituretan zentratuko gara, baina beste modu batetan. Trantsizioa energetikoa eta kontsumoa murriztea dituen politikak aplikatu behar ditugu hemendik aurrera, horren arira enerkomunitateak errealitatea arrunt eta errez bat izatea albideratuko dugu eta orduan plakak gure teiatuetan jarri beharko ditugu. Oso ondo, eta azken txanda, Ander, esan bezala, azpiegiturak, enplegua, ogasuna... Bai, azpiegiturak eta enpleguaren planteamenduak azalduta, orain ogasunaren alorreko proposamenak azalduko ditut. Legealdi honetan zehar, segulako esfortzua egin dugu gure ordenantza fiskalak berrikusteko, eredu fiskal justo eta solidarioagoa bermatzen. Bide horretik jarraitu behar dugu, hobariak eskaintzen behar dituzten familiei edota
transizio berdea ahalbidetzen dituzten proiektuak adibidez, eta fiskalitate adimentsua garatu behar dugu zergen bidez kalitatezko zerbitzuak eskaini ahal izateko. Primeran, azken hitzartze hauekin, bukatuko dugu, bigarren hildoaren eztabaida, eta orain, hirugarren sartuko gara, hau arlo sozialean eragiten du, honek, eta dira, gehien bat, gizarte politikak, emakumea eta gazteria. Zeintzuk dira, zuen alderdien proposamenak edo zuen programaren ideia indartzuenak. Inigo? Adibidez, gustatuko litzaiguke mamografiak egiteko Galdakoko ospitalera joan behar izatea eta Laudion bertan egin ahal izatea. Uste dugu politika soziala eta emakumeentzako politikak garrantzitsuak direla. Horrez gain, ambulatorio berrira iristeko autobus linea berri bat, ez baita erdigunean egongo, eta auzokide askori urruti geratuko zaio. Gazteen elkarteekin harremana mantentzea, osakidetzarekin harremanetan jartzeko bizitza osasungarria sustatzeko. Nos gustaría mantener el contacto con las asociaciones juveniles y ponerles en contacto con Osakidetza para que pudieran o se promoviera la vida saludable. Eta jantoki sozial bat sortzea. Azken hau, beste inork proposatu zuen, baina tintontzian geratu zaio. Galdakaoko ospitalera joateko autobus linea hobetzea eta posible balitz, norberak nahi duen ospitalea edo garraio bide hobeak dituena aukeratu ahal izatea. Acudir al hospital, que tengas mejores opciones de transporte. Gracias. Loli, orain zure txanda, ez dakite zein ideia ekarri nahi dizkigun alderdi sozialistak? Vale, pues como partido social... Alderdi sozialista gizara, defendatzen ditugu zuzenbideko estatua, gizarte ongizatea, desberdinkerien ezabatzea eta emakumeen paper garrantzitsua gure gizartearen eremu guztietan, eta horregatik martxan jarri nahi dugu zaintzen maila, guretzako hain garrantzitsuena dena. Martxan jarriko dugu larrialdiko harrera zerbitzua, larrialdi egoera batean berehala hartatzeko leku bat izango duena. Familia elkargune bat sortuko dugu, familiako gatazka egoeretan bitartekaritza errazteko. Legegintzaldi honetan hasitako proiektuekin jarraituko dugu, Ala Nola Lezeaga aretoa eta Laia Laudio alduntze eskola, emakumei garatzeko tresnak ematen jarraitzeko. Bakardadeak sendotuko dugu, nahi ez diren bakardaden eskola, bakardadearen gaian erreferente den eskola. Gero jarraituko dut. Luego sigo, eskerrik asko. Ederto, goratu gero, beste minutu erdi, bi txanda izango dituzula, minutu horrekoak, sakontzeko apur bat zuen ideietan. Álvaro, zer aipatu nahi dugu Omniak puntu honetan? Gure ustez, egun gizarte ongizateko zaila dagoen moduan egonda, egoera hori konpontzea bera erronka handia da. Izan erretiroengatik, langile faltagatik, baita horren kudeaketa politiko optimotzat hartzen ez dugunagatik ere, ekarri duena ekarri du. Noski, premia hori ezin zaio egotzi kudeaketa politikoari bakarrik, baina egia da gaur egun arazo handi samarrak dituela, eta hori oso garrantzitsua da. Eta uste dut horretan ados gaudela talde politiko guztiak, batez ere arrazoi batengatik. Uste dut ez dela inbeste sortzen denaren filosofia egin behar denarena baizik, eta une jakin batean hori gauzatzeko izan daitekeen gaitasuna. Hori da gure apustua eta gako eta ikuspuntu horretatik finkatu nahi dugu gure ikuspegia. Gero hurrengo hitzaldian, emakumez adinei buruz hitz egingo dut, gaztei eta adinekoi buruz. Oso ondo, Álvaro, mil esker, orain Ainizeren txanda, ze proposatuko digu Bilduk puntu honetan? Mil esker. Baitu, gu feministak gara. Beraz, gure gobernantza feminista izango da. Emakumeak erdigunean jarriko dituen praktikak aplikatuko ditugu eremu guztietan. Ez da kasualitatea zerrendako 3 lehenak emakumeak izatea. Gure praktika feminista izango da bere osotasunean. Beraz, modu naturalean, pertsonak erdigunean jarriko dituzten gizarte zerbitzuak aplikatuko ditugu. Kalitatezko zaintza komunitarioak, duinak eta pertsonak erdigunean jarriko dituen eredu berria defendatuko dugu. Gazteek ere aisialdi, kultura eta topaketarako gune baten beharra dute. Gure konpromisoa da gutxienez 300 metro karratuko espazio bat eskaintzea bertan. Kontzertuak, bilera aretoak,
Entsegu aretoak, bulegoak eta autogestiorako aukera izan dezaten. Gainera, gure apusturik handiena, gazteei, Laudion bizi, iksi eta lan egiteko arrazoiak ematea izango da. Orduan bai, herriz bizi bat izango garelako. Lehen txanda honekin amaitzeko, Ander, zein da, EAJak mahai honetara ekarri nahi duena? Eskerrik asko, Eusko Alderdi Jeltzalean argi daukagu. Beti zaindu gaituztenak zaindu behar ditugu. Hori dela eta adinekoen kontseilu bat abiaraztea planteatzen dugu Laudioko adinekoek modu erraz eta aktibo batean parte har dezaten udal bizitzan. Gainera, nagusien kluba handitu eta hobetuko dugu hauen beharrei erantzuna emateko. Aisialdi osasungarriko plana espezifiko bat jarriko dugu abian adinekoentzat, hainbat jarduerekin. Eta horretaz gain, nahi ez diren bakardadeak zaintzeko eta hartatzeko baliabide berriak aztertuko ditugu eta martxan jarriko ditugu. Horretarako, jantoki bat abian jarriko dugu adinekoek bazkaltzera bil daitezen eta adinekoentzako etxe bizitza kolektibak sustatuko ditugu. Oso ondo, lehen hitzartze honekin bukatu dugu, minutu batekoa, orain minutu erdia izango dugu, aipatutakoan sakontzeko edo beste ideia batzuk ateratzeko. Inigo? Vale, orduan, Loli? Sí, pondremos en marcha... Emakumeen kontseilua jarriko dugu martxan, emakumeek ahotsa izango duten organo eraikitzaile gisa, baita adinekoen kontseilu ere, asmo berarekin, gazteleku berriarekin jarraituko dugu, zeinetan gure gazteek horren gogotsu parte hartu duten opiaren bidez, haur eta gazten parte hartzerako organoa, gazteen aisialdi espazio bat sortuko dugu hiltegi zaharrean, eta Lamusako parkean kultura zentroa sortuko dugu. Alokairurako eta gazteen emantzipaziorako diru laguntzak sustatuko ditugu, eta dagoneko prest dugun partida erabiliko dugu adinekoen jantokia martxan jartzeko. Eskerrik asko. Álvaro, lehen aurreratu diguzu beste ideia batzuetan sakondu nahi duzula, orduan? Bai, Bai, adinak deitzen diogun proiektua. Adin bakoitzak behar izan berezi batzuk ditu. Aurrek eta nerabeek, gazteek, helduek eta adinekoek. Eta horregatik horietako bakoitza aztertu behar da eta bakoitzarentzako konponbideak planteatu. Eta berezia ematen digu gure gazteek eta nerabeek dituzten espazio estali urriak. Behar dugu nolabait haiek direla biharko egunean gure pentsioak ordainduko dituztenak. Eta hori ere badela gizarte ongizatearen parte. El día de mañana nos tienen que pagar esas pensiones que también forman parte del bienestar social. Ezakite ideia berriak atera nahi dituzun? Baitu, ni abokatua naiz Laudion, eta genero indarkeria pairatu duten emakume askorekin egin dut lan. Horregatik, benetako emakumeen etxe batekin amesten dut. Badakitzen behar handia dagoen herrian. Eta etxe hori ez da lokal bat, ezin da horrela izan. Etxe bat imaginatzen dut. Gaitasuna izan behar du, gaueko ordu txikitan, emakume bat bere etxetik ateratzen denean seme alabekin, joan alizatea eta bertan hartatua izan izateko. Osondo, Ander, zure txanda, ez dakite sakondu nahi duzun aurrekoan esandakoan edo beste ideia batzuk atera? Bai, gazteria Laudioko etorkizuna da, eta haren ondoan egon behar dugu, bizi proiektuak hemen gara ditzaten. Horregatik, gaztei arreta integrala eskaintzeko bulego bat irekiko dugu, etxe bizitza berriak eraikiko ditugu, eta gazteentzako eskuragarri eta publikoak izango direnak. Gazte enplegurako plan integral bat jarriko dugu abian gure gazteek hemen ikasi eta lan egin ahal izan dezaten, enplegu duin eta kalitatezkoarekin. Eta gazteen aisialdirako alternatiben programa berri bat jarriko dugu martxan, Laudion eta gazteleku berria martxan jarriko dugu Laudion bebai. Eta, hildo honetan, azken hitzartzea, Inigo, zerbait gehitu nahi duzu? Loli, zuk zerbait ez nahi duzu? Bai, pues... Errealitatea da, gure herrian inmigrante asko dagoela, eta haiek ere gure bizitzak okupatuko dituztela. Horregatik, guk bulego bat jarri nahi dugu martxan, gure herrira datozen pertsona guzti horiek eskura izan dezaten merezi duten informazioa, nora joan behar duten, zer egin behar duten, eta nola egin behar duten. Eskerrik asko. Oso ondo, Álvaro, azken hitzartzea puntu honetan.
Pues dejando para el final... Amaierarako utzi dut, baina garrantzitsuena da berdintasunaren arloa eta batez ere emakumearen eremuan sortutako desberdinkerien aurkako borroka. Omnia osatzen dugun gizon eta emakume guztiak 100.000 gaude gai honetan. Eta ez bakarrik bide luzea duen eta 2000 urte zitalkeria jasan duten emakumeen gaiarekin. Baita askatasun sexualaren alde bere. Gure ustez desberdintasunaren parte ere badena, eta udar maila ahal den heinean jorratu nahi dugun beste puntu nagusitako bat da. Mila esker, Álvaro, orain EH Bilduk zeo zer gehitu nahi du? Bai. Zaintza molde berriak beharko ditugu argi dago, aro berri honen ezaugarrietako bat izango da, eta honen aurrean gure ustez bi eredu ditugu aukeran, privatizazioarena edo publikotasunarena. Orduan, eskuina edo eskerra, eredu kontu bat da hau, zein aukeratu da planteamendua. Ander, EAJaren azkenengo hitzartzea puntu honetan? Bai, politika feministengatik erreferente izaten jarraitu behar dugu, orain arte egin dugun moduan. Lesia garetoa emakumentzat eta emakumentzako gunea indartuko dugu eta laugarren berdintasun planaren lan ildoak martxan jarriko ditugu. Guztion artean laudio feminista bat eraikitzeko. Gure helburua esparru guztietan berdintasunaren ikuspegia txertatzea da. Hirigintzan, mugikortasunan, zaintzan, fiskalitatean eta bar. Oso ondo, hildo honekin amaitu dugu, orain irekiko dugu beste eztabaida lerro bat, edo, zuen ideiak azaltzeko beste aukera bat, izango dena kultura eta euskara. Nahi duzuen moduan, kultura landu, euskara landu, bakarra soilik, zuen esku. Inigo, zeo zer aipatzeko esparrunetan? Iruditzen zait, kultura eta euskara oso estuki lotuta daudela. Euskarak bere aldeko kanpainak ditu eta garrantzitsua iruditzen zait horietan parte hartzea. Baina gauza bat argi dut. Gustatuko litzaidake hizkuntzak ezin posatzea. Bi pertsonek ez dute eztabaidatzen batek ez badu nahi. Berdina da hemen. Bi pertsonek elkar ulertzen dute, bietako batek edo biek bere aldetik jartzen badute, eta horrela arazo asko aurrezten dituzte. Ez dut beste ezer esateko. Alguna de las dos o las dos ceden y se ahorran muchos problemas. No tengo nada más que decir. Oso ondo, Inigo. Orain Loriren txanda? Bueno, pues es verdad, ¿no? Como dice Íñigo, la cultura y el... Bueno, egia da, Iñigok esaten duen moduan, niri ere iruditzen zai kultura eta euskara eskutik helduta doazela. Guk sozialistok kultura guztion ondare gisa ulertzen dugu, gizarte osoaren eskubidea da eta gobernuan dauden instituzioek honen sarrera erraztu eta zaindu behar dute. Kultura lehen mailako ondasun moduan, inoiz baino biziago dagoen kultura. Uste dugu kultura gure herrian irauli behar dela eta horretarako kultur dinamizatzaile baten figura behar dugu. Eraginkorra izango dena Laudioko kultur eta elkarte sare osoarentzat. Asociativo y cultural del audio. Nuestras propuestas son crear... Gure proposamenak dira zerbitzu kultural berriak sortzea, esaterako aire zabaleko margolaritza rally bat antolatzea, literatur jardunaldiak antolatuko ditugu tokiko idazlekin. Adibidez, beharrezkoa da musika praktikatzeko gune intsonorizatu bat izatea. Bueno, gero jarraituko dut, eskerrik asko. Orain Omniaren txanda, puntu honetan. Bai, la cultura... Kulturak asko galdu du legealdi honetan. Konfinamenduaren geldialdiak eta ondorengo murrizketek eragin handia izan dute elkartegintzaren munduan eta bereziki kulturan. Murrizketengatik entzeatzeko ezintasunak, gure ustez ondo kudeatu ez diren kulturetzeko obrek, asko murriztu dute tokiko jarduera hori. Udalerrian egiten den jardueragatik ez ezik, gobernu taldeak nolabait konpentsatu du egoera eta ez gaude desados horrekin, taloitegi kolpez inportatutako kulturarekin. Herriarentzat beharrezkoa zen, baina ezin dugu albo batera utzi tokiko kulturaren sorrera ez da horren bultzada ere. Elkarte asko itzalean aritu dira lanean eta ekarpen handiak egin dituzte, eta legealdi honetan ez zaie entzun. Gehiago hitz egin behar dugu, gehiago entzun eta batez ere kulturarentzat garrantzitsuak diren elementuak eman. Elementu positibo batekin amaitu nahi dut, hala nola kultur kontseiluaren sorrera. Uste baitugu oso interesgarria izan daitekeela, eta itxaropen handia dugu horretan. Bikain, Álvaro, orain EH Bilduren proposamena puntu honetan, zein da inize?
Euskara eta euskal kultura gure nortasunaren parte dira, eta hori udalaren jardueran zeharkakotasunez txertatu behar dugu. Guk urrengoa proposatzen dugu. Euskararen arnazneak aitortu eta lagundu, euskalgintzan aritzen diren eragileekin elkarlanean aritu, aktiboan dauden euskaltzaleak horrela jarrai dezaten bermatu, eta helduen euskararen irakaskuntzan lagundu, beka sistema berri bat diseinatuz. Gainera, gaur, Euskalgintza Kontseiluak proposatutako konpromiso guztiak gure gain hartzen ditugu. Kulturari dagokionez, Lamuza Parkea sorkuntza garaikidearen zentro bat bezala ulertzen dugu, beraz, kultura etxe bat baino zerbait gehiago da guretzako. Gainera, erabilera anitzeko kulturgune handia proposatzen dugu ere, parkearekiko lotura eta kulturgune osagarria izango den espazio polivalente bat izango dena, eta Laudion hiru kultura ere ezberdin proiektatzen ditugu. Lamuza Parkeko espazio maila txikian, antzokia, tamaina ertainean, eta erabilera anitzeko aretoa 3. formato handirako espazioa izango litzatekena. Ederto, hain izan minizkero orain. Ander, zeintzuk dira EAJ-aren proposamenak kultura eta euskarari dagokionez? Erreferente izan behar dugu bai euskaran eta bai kulturan. Euskarari dagokionez, Eusko Alderdi Jeltzaleari esker, Laudioko udala da Euskadi mailan euskalduntze indize handienetarikoa duen administrazio bat. Gure hizkuntzaren aldeko apustua egiten jarraituko dugu, hizkuntzaren ezagutza sustatuz, baina batez ere erabilera indartuz. Euskara sustatzeko plan berri bat martxan jarriko dugu. Orain arte egin den planarik anbiziotsuna. Euskara gure hizkuntza da, guztion hizkuntza. Eta bere alde egingo dugu betiko lez. Kulturaren alorrean gure elkartei, eragilei eta gure ekitaldiei esker erreferente izaten jarraitu behar dugu. Kultura eta euskara gure herriaren nortasun propioa dute, eta gure herriaren nortasun propio horretan jarraitzen jarraitu behar dute, parkatu. Bikain, lehenengo txanda hau amaituta, badaukagu beste bitxanda, minutu erdikoak. Inigo, zeo zer gehitu nahi duzu? Orduan, Loli, zuk bai. Euskararen arloan, euskararen erabilera normalizatzeko 2023-2027 plana onartuko dugu, barne plan gizara ezaguna dena. Honen helburua da euskararen erabilaren aldeko urratsak egitea, horren alde egiten duen edonorentzako une oro bermatuta gera dadin eta administrazioan lanerako hizkuntza izan dadin, baita beste entitate eta pertsona fisikoekin harremanak izateko ere. Era berean, aldi honetan onartu nahi dugu este planarekin batera, ESEP 23-27 planarekin, euskara sustatzeko ekintza plana, kanpo plana, euskara gure kaleetan eta herrietan egon dadin. Eskerrik asko. Álvaro, zera, aipatu duzu, zeo zer gehiago esan behar zenuela? Sí, respecto al euskera. Euskarari dagokionez, ezaguna da euskara bultzatzeko egin dugun ibilbide politikoa, eta beste alderdi politiko batzuekin batera honen sustapenean lagundu dugu, baina oraindik ere asko dago egiteko. Omnian hor jarri dugu fokua. Egiteko dagoena jorratzen, euskara babestu eta bultzatu behar dugun guztion ondarea da. Hor jartzen ditugu Omniaren ahaleginak, baina kontuan izan behar dugu ez dela mahai politikoaren gainean egon behar. Guztiona delako eta ez delako politikoki jolastu behar horrekin. Arrisku handia da hizkuntzarentzat berarentzat. Oso ondo, Ainize zein da zuen mezua, puntu honetan? Bai. Administrazio euskalduna ari gara eta resulta administrazioan aritzeko Euskalgintza Kontseiluaren konpromisoak hartu dituen alkategai bakarra ni naizela Laudion. Beraz, zalantza dut diskursoa eta jarduera gero bat joango diren kasu guztietan. Ander, zein da minutu berdi honetan, zein da jorratu nahi duzun mezua? Kultura elkartei eta eragilei laguntzatniko eskaintzeko bulego bat jarriko dugu martxan. Kultura, kirol eta jaieteko ekintzak bermatzeko eta bermatuko ditugu diru laguntza igoera batekin eta horrekontu gehiagorekin. Eusko Alderdi Jeltzaletik Laudio aktibo eta dinamiko bat eraiki nahi dugu. Eta kulturaz gozatzeko beste udalerri batzuetara joan behar dala mito hori baztertuko dugu. Gainera, azpiegitura berriak abian jarriko ditugu datorren legealdian. Antzokia eta Lamoseko parkea besteak beste eta auzo bakoitzan espazio soziokultural bat bermatuko dugu. Eta, kultura eta euskararekin amaitzeko, azken minutu berdia, ez dakit zeo zer gehiago gaineratu nahi baduzue. Azkenengo aukera. ¿Sí? ¿Puedo? Vale.
Kulturaren gaiarekin jarraituz, esan dugun moduan, espazio intsonorizatuak behar dira entzegu kulturak egiteko, hau gabezi handia izan da, eta horregaitik uste du kulturetxeak gune multifuntzionalak izan behar dituela. Gure udalerrira jendea erakarriko duten kultura ekitaldi eta azoka handiak erakartzea eta antolatzea, horrek turismoa, ekonomia eta enplegua erakartzen dituelako eta Laudio horrentzat ere erakargarria izan daitekelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ondo, Álvaro, orain zure txanda? Bai, sí, lo que enfocábamos antes, ¿no? Bai, lehen esaten genuena, haingize komentatzen zuen moduan. Guk hor referentzia egiten genion balizko erabiera politiko horren arriskuei, askotan asmoak oso onak izanagatik ere. Eta ez dut hitzartzea amaitu nahi, bloke honetako beste bi gai garrantzitsu aipatu gabe. Kirola eta jai, garrantzitsuak dira eta bultzatzen jarraitu nahi du. Ondo, inize, azken hitzartzea euskara eta politika, euskara eta kulturaren aldetik? Bai, azken hitzartzea hau nahi dut. Bai, euskaran eta baita kulturan ere, herrian diren hainbat eragileen lana aitortzeko erabili. Oso lana handia eta txukuna egiten dute urteetan zehar eta gure kultura ondarea babestu dute. Orain udalak hauek aitortu, zaindu eta lagundu behar ditu. Eta, Ander, azkenengo hitzartzea kultura eta euskarari gokionez? Eskerrik asko, Aitor. Eusko Alderdi Jeltzaletik apostua egingo dugu kultura eta kirol alorrean ekitaldegi eta txapelketa garrantzitsuak antolatu eta erakartzeko. Musika edota kultura jaialdiak, nazioarteko edo estatuko txapelketak eta bar. Azken urtean gure jaia eredua referente izan da jaia elkarteen egindako lanagatik eta hori sustatuko dugu. Gainera, urtean zehar kaleko kultur jarduera guzti gehiago egingo ditugu gure herriko elkarte eta eregileekin batera. Laudio kultura dalako. Oso, ondo, eta amaitu dugu kulturari eta euskarari eskainitako. Orain, jarriko gara politika fikzio apur bat egiten, eta kasu honetan, bueno, zerrenda guztiak ezin dira bozkatuenak izan. Orduan, mai gainean jarriko dizuegu beste aukera bat, dela zuena ez izatea zerrenda bozkatuena, baina, beste gehiengoak osatzeko aukera izatea. Zein izango da zuen autua kasu horretan? Koalizioak sortzea, akordioak sortzea, errespetatzea zerrenda bozkatuena, minutu bat duzue, kasu honetan bakarrik landuko dugu minutu bat duzue, zuen planteamendua azaltzeko. Inigo, zein da Alderdi Popularrarena? Mi planteamento, a ver, siendo Errealista izan da, nik badakit, ez naizela herri honetako alkatea izango. Hori badakit. Garrantzitsua iruditzen zait, herriko bizilagun guztiei entzutea eta ahotsa ematea. Horregatik, uste dut, garrantzitsua dela elkarri entzutea eta guztion artean ados jartzea. Laudio aurrera eramango duen udala sortzeko. y poner en común entre todos un ayuntamiento. Ni entzuteko prest nago, eta behin baino gehiagotan esan dudan bezala, ahal dudanean laguntzeko prest nago. Alkate izango denari entzun nahi badit, eta ez badu nahi, esango dut, eta kitxo. Alcalde, si quiere escucharme y si no, pues bueno, yo lo digo y ya está. Gracias. Oso, ondo, hemen, Iñigo azaldu argi eta garbi Alderdi Popularraren jarrera kasu honetan. Loli, zein da PSeren planteamendua puntu honetan? Sozialista moduan, gure ibilbideak babesten gaitu, 154 urte baino gehiagoko historia duen alderdia gara, eta beti egon gara elkarrizketetan, koalizioetan eta akordioetan. Laudioko sozialistak koalizioan gobernatzeko prest gaude, baina ez hori bakarrik, 4 urte hauekin hala erakusten dugu, eta gainera egokitzat jotzen dugu. Uste dugu batasunari indarra darraiola, eta horregatik jakitun izan behar dugu taldean gobernatzen denean etxe guztietara iristen garela. Prest gaude, gure herriarentzako eta bere herritar guztientzako ahalik eta onuragarriena izango den gobernagarritasun eta kudeak eta bermeak ematen dituen horrekin eskutik joateko, entzute aktiboko jarrera izango genuke, noski, akordiotara iristeko prest dauden alderdiek eskaintzen digutena eta guk eskaini dezakeguna ikusteko. Eskerrik asko. Oso, ondo, Loli. Eta orain, Omniaren txanda da, ez dakit Omniak planteamendua garatu duen jadanik koalizioen, akordioen esparruan.
Sí, Omnian nekatu egin gara amezlariak izateaz eta guk esaten genuela entzuteaz. Horrek dagoeneko ez digu balio. Uste dugu naiz eta gauzak denboraz abizatu gobernu honen parte izatera igarotzeko eta eragiteko unea dela. Beraz, Omniak hauteskundeak irabazten baitu, gobernatzeko gehiengo nahikoa osatzeko aukerak duten talde politiko guztiengana hurbilduko da, eta hauteskundeak irabazten ez baditu, gauza bere egingo du. Gehiengoa osa dezaketen esku jarriko da, jakina. Uste dugu Omniak biharko egunean bete lezakeen edozein kudeaketa kargu ez dela aukera bat izango akordio batera iritsi izanagatik, erantzukizun bat baizik. Hori bai, arlo horietan kudeaketa gaitasuna erakusteko aukera izango da. Horregatik uste dugu, adostasunerako unea dela, elkarrizketarako unea eta hitz egiteko eta asko hitz egiteko unea dela. Eta udal honetako indar politiko guzti jakinarazi diedan legez, lehenik eta behin guztiok bat gatozen puntuei buruz hitz egin behar dugu. Eta gero, bigarren mailan, gobernu baterako gehiengo nahikoa osatzeko adostasunak sortzearen inguruan. Formar consensos para formar una mayoría suficiente para un gobierno. Oso ondo, Álvaro. EH Bilduren jarrera zein da puntu honetan, Einize? Baitu. Politika konbentzionalak galdu du bere sinesgarritasun osoa eta jendarteak ez du politika egintza profesionalean konfidantzarik. Hartzen diren erabakietan eraginik ez dugunaren sentsazioa dago orokorrean, herritarrok eta hori sentitzen dugu eta askotan ez ditugu ez da ulertzen ere hartzen diren erabakiak. Hori aldatzea zaila da eta inertzia horrekin amaitu nahi dugu. Horretarako gure jarduera osoa parte hartan oinarrituko dugu. Herritarron ahalduntza izango da gure helburua. Beraz, funtzionatzeko era honekin bat datozen alderdi guztiekin hitz egingo dugu. Eta gobernua sortzeko baldintzak egotekotan bilatuko ditugu. Egiteko erak aldatu behar dugula uste dugu, herri erabakiek babesik handiena behar dute eta alderdikeriak gainditu behar ditugu. Ezberdinen artean, herriaren alde lan egiteko garaia izango dela hau uste dugu. Oso ondo, Einize. Orain, Ander, emango izugu hitza, apur bat azaltzeko EAJaren planteamendua, maiatzaren 29-tik aurrera, esparru honetan. Eskerrik asko. Begira, legealdian zehar egindako lana erakutsi dugu eta 4 urte egon gara lanean eta lanean jarraitzen dugu noski, maiatzaren 28ko hauteskundeetan zerrenda bozka izateko. Badakigu akordioetara heltzen erakutsi dugu legealdian zehar, alderdi guztiekin akordioetara heldu gara eta koalizio bat egin dugu legealdian zehar. Beraz, aukerak izan dugunean akordioetara heltzeko kapazak izan gara. Nik uste dut maiatzaren 29an emaitzak mai gainean izan da, aztertuko ditugula eta argi eta garbi daukagu, orain dela 4 urte egin gendu moduan, alderdi guztiekin elkartuko garela eta hitz egingo dugula eta saiatuko garela akordioetara heltzen. Oso ondo, jarri gara apur bat maiatzaren 29ra, baina ezin ahaztu, berez azterketa finala dela maiatzaren 28an. Orduan, egun horretara begira, alderdi bakoitzak azpimarratu nahi duen mezua, bozka eskatu edo ideia zehatz bat azaleratu nahi badu. Orain, izango du minutu osoa, eta, zuena da minutu hau, zuen mezua zabaltzeko. Inigo, hasiko gara zurekin, bai? No estamos aquí... Ez gaude hemen gure artean borrokatzeko. Laudioko arazoa konpontzeko gaude. Laudio hobetzeko eta herritarrei bizi erosoago bat izan dezaten laguntzeko. Pixka bat aldaiagoa eta osasuntsuagoa esango dugu. Por eso es importante tener representación en el... Horretarako garrantzitsua da udalean ordezkaritza izatea eta bozka ez banatzea. Bozkatu gobernura iristeko errestasun gehiago izan ditzakeena. Besterik gabe. Bozkatu. Eskerrik asko. Oso ondo, Inigoren mezuaren ostean, Lolik, ze dauka PSek esateko? Pues nuestra razón... PSren izateko arrazoia, gizarte hobe bat lortzea da. Laudioarren arazoak detektatuz eta konponbideak emanez, berdintasunean, elkartasunean eta justizia sozialean oinarrituz. Hori baita gure ideien zimendua. Herritarren zerbitzura gaude, guztien parte hartzera zabalik gaude, beren ideiak eta kezkak adierazten dituzten gizon eta emakumeei. PSek politika egiteko beste modu bat dakar
batez ere pertsonengan fokua jarrita. Demokratak gara eta progresistak. Guk gaztei etorkizuneko esperantza dakarkiegu, ongizatea langile klaseari eta konpainamendua gure nagusiei. Lan eta lan ari diren herritarrek eta beren zergak ordaintzen dituztenek borroka hutsaletan hasten ez diren eta arazoa konpontzeko ados jartzen diren politikariak merezi dituzte. Horregatik, zurekin kontatzen dugu. Eskerrik asko. Ederto, Álvaro, zein da Omniak azpimarratu nahi duen azken mezu honetan? Ez gara berriak, 12 urte baino gehiagoko esperientzia dugu. Egun, udal honetan legealdietan esperientzia gehien duten pertsonak Omnia osatzen dutenak dira. Eta edonon izan daiteke politikaria, bai, baina kontuan izan behar da, talde bat prestatu behar dela etorkizuneko arloak kudeatzeko gaitasuna duten pertsonekin. Omnian, faktore hori oso garrantzitsua izan da taldea osatzeko. Beti esaten da batek edo besteak irabaziko duela, betikoek irabaziko dutela, bozka erabilgarri ospetsua. Uste dugu hori erabilgarria izan daitekela Eusko Jaurlaritzan diputatuen kongresuan, baina udal mailan garrantzitsua da akordiorako gaitasuna. Denok aipatu dugun moduan, kontzentruetara iristea. Hortaz, ez da garrantzitu izango nork irabaziko duen bozka bat gehiago, bat gutxiago. Baizik eta akordiotara iristeko gaitasun hori. Eta horretarako Omniak negoziazio horretan izan dezakeen indarra Laudio erdigunean jartzen duten horien alde egongo da. Eta Omniak zenbat eta indar handiago izan, orduan eta gehiago egin ahalko du. Gure konpromisoa, nire konpromiso partikularra da, profesionaltasunez, zintzotasunez eta askatasunez gobernatzea da. Batzen gaituen Laudioren alde, bozkatu Omnia. Oso, no? Orain EH Bilduren txanda, maiatzen 28ra begira, azpimarratu nahi duen ideia edo bozka eskatu? Bai. Transmititu nahi dudana benetan ilusioa da. Egiteko gogoa eta herritarrok eragiteko gaitasuna dugula birgogoratzea. Udaleko eztabaida foroetan parte hartzeko gonbitea egin, kontseilu sektorialetan, auzoetan, bakoitzaren interesen arabera, berdin dio, bakoitzak esparru natural bat du, zeinetan erosoen sentitzen da, horretan parte hartu. Herria hobeagoa izango da, baldin eta guztion artean egiten badugu. Gainera, hamarkada hau, ez da edonolakoa, erronka kolosalak ditugu aurretik. Komunitate hobeago bat izan gaitezke hala ere. Naturarekin harreman orekatu bat izan, errespetuzkoa eta atseginagoa, zaintza molde ezberdinak bideratu pertsonak erdigunean jarriz, edo eta gaztei Laudion geratzeko arrazoiak eta baldintzak eskaini. Hori eta gehiago izan gaitezke, nahi izan gaitezke. Hau da EH Bilduren mezua eta nortasuna. Beraz, hau bada zure izaera eta lekua, bozkatu EH Bildu. Oso, no? Ander, azkenengo hitzartzea zure esku, maiatzen 28ra begira, zein da EAJaren mezua herritarrei begira? 2019an Eusko Alderdi Jeltzalearen helburua argi batekin aurkeztu ginen hauteskundetara. Laudio esnatzea. Gaur 4 urte geroago, ozen esan dezakegu gure hitza bete dugula. Laudiok ilusioa du berriro. Laudioar guztien bizikaletea hobetzeko ideia, proiektu, obra eta zerbitzu berriekin. Orain, norabide berean jarritu behar dugu. Norabidea eta erritmoa galdu gabe. Ilusioa daukagu, gogoa dugu, talderik onena dugu, eta batez ere Laudiorentzat proiekturik onena. Gure politika ekintzen politika da, aurrera ateratzen diren proiektuena, auzolana eta lankidetzarena. Laudio Euskadin erreferentea izateko proiektu errealista dugu, bere industria, merkataritza, kultura, natura eta pertsonengatik. Eta zuen botoa badugu, Laudio hobe baten moduan itzuliko dizuegu. Laudiok etorkizunari begiratzen diolako, bozkatu EAJPNV. Oso, ondo, mil esker, Ander, mil esker guztioi, eztabaida honetan parte hartzeagatik. Azpimarratu nahi dugu, beste hainbat herritan ezinezkoa izan dela, alkategai guztiak batzea, orduan, guk baloratzen dugu, guztiek jarrera eta prestutasun hori izatea eztabaidarako, ideiak kontrastatzeko eta ideiak zabaltzeko. Orduan, mil esker guztiei eta sorte on maiatzaren 28an eta hurrengo egunetan ere. Eskerrik asko.